Beno, larunbat honetako bidertzean asaioan ezkara gure eguneroko zereginetatik oso urrun joango. Izan ere, kazetaritzaren, komunikazioaren eta humoraren bueltan arituko gara hizketan, irratia eta telebista. Aipatuz, gaztetasunetik egingo dugu gainera gaur guztia. Hala, bai da, hain zuzen ere, gaurko gure gonbidatua, gaztea. Baina horretaz gain, saltsa guztietara animatzen den pertsona ere badela esango genuke guk geuk, eta azken urte eta hilabeteetan, hori hain zuzen ere demostratu duten edo erakutsi duten, lanak egin ditu. 1989ko irailaren 6an jaio zen, Altsasuarra da, eta ziur gaude gaur ere gurekin ondo baino hobeto pasatzera datorrela. Aitziber Grados Muñoa, egunon. Kaixo, egunon. Zer moduz ni oso ondo. Eskerrik asko gonbidatzeagatik, Bueno, guretzako plazerra, benetan gaur Aitziber zuzeu Atauni Irratiaren estudioan izatea. Gonbidatuak gurera etortzen zaretenean hasteko eta behin zuek pixka bat gehiago ezagutzea gustatzen zaigu eta horretarako noski galdera batzuk egingo dizkizugu lehenik eta behin, baina ze ondoren zuri galdetuko dizugu edo zuri eskatuko dizugu hobeto esan da zure burua aurkezteko ados. Ze gogorra izaten da hori, Hori ez da batera. Ez da erreza, ematen du baiez, baina ez da. Ze nola deskribatu ere askotan badago jokoan, ez da? Bai, igual hemen nira naia dagoela berak egin marko luke, nik baino beto ez du egingo, Julen lasai egon. Baina norberak berea deskribatzea zaila da. Ze beti esaten dugu lana, nungoa naizen, ezak zer, baina asko zaratago gara, ez? Bai, hala da. Saiatuko naiz pentsatzen. Denbora utziko dizugu, Vale. Bueno, aipatu dugu 89ko irailaren 6an jaio zinela Altsasun eta gaur egun kazetaritzaren eta komunikazioaren munduan oso murgilduta ikusten zaitugu. Ez dakit, nondik datorkizu mikro baten edota kamera baten aurrean jartzeko zaletasuna? Spoiler ez dakit nik ere ez. Nik uste txikitatik bai gustatu izan zaidala igual protagonismoa, ez dakit gaizki dagoen esatea, baina bai holtza gainean egotea, mikrofono aurrean, kamera aurrean, etxean ere blogak grabatzen dituen etxeko kamera digital zar batekin, eta hortik, baina egia da, behin batxilergoa bukatu eta selektibitatea egin nuenean, ez neukala oso argi nun ikusten nuen neure burua, eta uste dut ere oso normala dela hori sentitzea. Eta bizitzak eraman nau, naturaltasunaren bide hortan, topatzera asko gustatzen zaidan lanbide bat, baina batek daki hau izango den nire etorkizuneko lanbidea ere, ez dakit bidean ere topatuko dudan beste zerbait, baina momentuz, bizitzak ontara eraman nau. Kazetaritza hasi nuen, apur bat inertziagatik, ez? Zer ematen zait ondo, idaztea, hitz egitea, ez dakiz zer, venga, kazetaritza. Gero, kasualidadez, Bilbora joan nahi nuen, Altsasutik kanpo egon nahi dut, Iruñan ez egoen, kazetaritza egiteko aukera, ez bazen unibertsitate pribatuan. Bilbo eta holaxe izan zen. Aurrera. Bai, aurrera. Bai. Bueno. Eta Aitziber, gure belarritara, lehenengo aldiz Malen Altunakin batea aurkezten dezun Gazteigerateko benetan zabitz podcastan bidez iritsi zinen. Entretenimentui eta humorei beidako podcast ontatik Euskal Herriko zenbait aurpegi ezagun igaro die dagoeneko. Nolatan jaso zenuten proiektu hau martxan jartzeko proposamena eta nolatan animatu zineten? Proiektua ere bai oso modu naturalean hasi zen, ze, Malen eta biok, egon ginen biak Gazteirratiko Dida saioan bekadun, master bat egin ostean, tokatu zitzaigun, bertan praktikaldia egitea, eta behin praktikaldia bukatu zitzaigunean, zuzendariak eskaini zigun igandetan, 3:00 5:00 saio bat egiteko aukera. Baina egia da modu oso, ez dut prekarioan esan dut, ja. Baina, apur bat, bete zuek misio tarte hau, eta bilatu zuen bizitza. Osea, egin nahi duzuena, nahi duzuen baliabideekin, edo aldu zuen baliabideekin, eta alaxe erabaki genuen, bion arteko saio bat astea, informala izango zena, binesken arteko elkarrizketak izango zituena, eta naturala batez ere.
eta gutxinaka hasi ginen gonbidatuak ekartzen, grabatzen genuen nire Bilboko pixuan, bi mikrofono zarrekin, oso gaizki kriston ekoa, baina hala ere, Oian Alonsoren figura oso importantea da, podcasteko 3. figura da, teknikaria, sare sozialak eramaten dituena, eta hasiera batetik, berak oso ondo kudeatu zuen hori, hasiera batetik sareetan edukia sortzen zuen berak, eta nik uste dut horrek eraman gintuela entzunak izatera hasiera batetik, naiz eta 300 pertsona izan, ostras, guretzako 300 pertsona asko ziren, eta kalidadea oso txarra bazen ere, jendeak entzuten gintuen. Hori eta bestetik Gazte Irratean aldi berean, Spotify eta hauetaz gain, emisioan geundelako ere bai. Eta bueno, horrek eraman gintuen apur bat ezagutzera ematera, baina izan da prozesu luzea ere bai, osea, eta polita, ez? Porque hasi ginen hor bi 3 neska gazte tontoarena egiten, apur bat, nik gaur egun esaten nola, mantentzen genuen ilusioa honekin jarraitzeko, osea, pasa izan ditugu batzuk, baina bueno, ondo. Eta Itziber, gaurrengo zenbait podcasten antzea, benetan zabize, bideo formatun ikusteko aukera daukeu gaurreun, baina kamera aurreko kontu kaipatzen hasita, Mikel Pagadizabalekin batea, primeran plataformarako indako argizaiola saioane, horri ikusten zaiteu. Misterio eta umorea uztartzen duzu 30-40 minutoko 6 ataletan, adibidez, zeruko argik, Ama Birjien agerraldik, bueno, danetik daukeu. Bai. Eta gisa hontako beste eduki edo formatik ikusi ez dugun arren, gaurreun Euskal Herrin, zutzat erronka handia izan da? Olako gauza berri batek hartzea edo ze suposau da zutzat? Bueno, niretzat bai podcasta, bai argizaiola eta izan da sekulako esperientzia polita. Erronka dira guztiak. Formatua bat dela edo bestea dela, erronkak guztiak dira, baina zaila ez nizuke esango. Argizaiola aipatu duzula, niri misterioa eta asko gustatzen zaizkit, umorea ere bai, eta Mikel Pagadi ere bai. Asko gustatu izan zait beti, eta hortaz, pozik egin ditut lan hauek, eta hortaz, zaila izan zitekeena, ez da zaila izan gustora egon naizelako, edo, zakit. Eta kasu hontan hemen Leire Leturia eta Estibi Banko ere saion oinarri oso garrantzitsu die. Bai. Lehenengo musikari bezala ezaunagoa izan arren, kriminologia irakaslea da, Victorianekila, eta gari bateko Euskal Herriko krimenen berri eman digu. Bi Banko berriz, Bilbo inguruko misteriotan oso aditua da eta kolaboratzaile finkoa izan dezue. Batzutan osotzak izan daitezken edo, beraien gordintasunen landu behar dien gai hauek, umorera ekartzea erreza izan da zuentzat edo nola eman dezue? Bai, nik niregatik izan dut, nire kasuan bai. Egia da, askotan ez daukadala filtrorik, nik ez dakit nun dauden mugak alako gaietan ze gai sentsazionalista hauek misterioari lotuta eta asko gustatzen zaizkit. Eta egia da, igual, Euskal Herrian ez garela, eta ez dut ez da ere Euskal Herriaz orokorrean hitz egin nahi, zeba dago jendea, mota batekoa eta beste batekoa, baina bai, igual gidoiak lantzerako orduan, bai askotan ateratzen ziren txiste batzuk, nik behar bada nire lagun hartan egingo nituzkeanak, baina karo, ikusita zein nork ikusiko duen eta nun emitituko den eta hori guztia, ba esaten nuen, ba igual hau ez, Aitziber. Hori izan da, zaiena, baina badaude beste hainbat txiste, egin daitezkenak, eta niri pertsonalki, berdin dit hau edo beste esatea hortaz, ez dakit. Erantzut dizudan sikera. Bai. Vale. Eta, kamara aurreko lanak aipatzen jarraituta, ezin dugu aipau gabe utzi, ostegun iluntzero ETV baten ikusgai daukeun Limbo Late Night Showe. Hemen baita gaztek eta umorea die oinarri nagusie, kolaboratzaile eta gonbidatu bikainekin. Proposamen hau jaso zenuen Aitziber argi ikusi zenun zure burue aurkezle lanetan, asko pentsabarra izan zenun, nola izan da pixkat prozesu hori? Ez nuen ezer pentsatu. Osea, zuzendariak deitu zidan, lehenengo casting bat egon zen, castinga egiteko, esan nuen, karo, deitu ninduten, orduan, egin barko da, eta ez nuen espero berez ni aukeratuko nindutenik, baina aukeratu nindutenean zuzendariak deitu eta esan nio lehenengo gauza izan zen, ostras, ze movida, literal. Hor ja, derrepente saiatu nintzen nik neure burua ikusten hor, plano hortan ja imaginatzen, eta ez nintzen gai ikusteko, eta gaur egun oraindik
saioa ikusita ere kostatzen zaitu lertzea, en plan, ze ari da pasatzen, ez dute zer ulertzen. Baina, baietz esan nion, baiezko eman nion, nekielako gai izango nintzela erronka hori hartzeko. Autokatzen zaizu egitea, egingo duzu, eta uste dut konfiantza daukadala nire gai ikusi dut neure burua, ez dute esango edo zein erronka, baina alako erronka bat hartzeko. Eta gero ere bai, zerbait gaizki aterako balitz, edo ez banengo ziur, beti dago ikasteko aukera, eta nik ere ikasketa moduan hartu dut esperientzia hau. Eta dauneko bertatik igaro dien gonbidatuko aipauko diteu, ondo irutzen bali mazazu behintzet. Aitziber Garmendia, Idoia Surmendi, Latxama taldeko Aitor Balkarlos eta Tuli, Nerei Barzabal, Jon Elaspiur, Inigo Vicens, Jon Plazaola, Lur Errekondo, Izaro eta Jon Olivares. Euskal Herrik olako late night show bat behartzola garbi zenon? Bai, noski baietz, bai. Beharrezkoa zen, batez ere gaur egun gaur egun, beti, denbora luziz egon dira oso modan eta, baina egia da, Espainiar estatu mailan eta la resistencia eta la revuelta eta lakoak ikusi ditugu, indarrasko hartu dutela, eta Euskal Herritarrontzako ere alako edukia sortzea oso goia da, gainera jakinda umoregile asko daudela, kalidadezkoak, gidoilari fin-finak daudela, eta umorea ondo eta potente egiteko gaitasuna baldin badago, zergatik ez egin, eta, ETBk hortarako apustua egin du, eta guk gazteok ere bai, ze badagor gogoa ere bai horrelako edukia sortzeko, eta hortan gabiltza. Eta Limbo netzare bakarrik. Oain arte ikusi jun kolaboratzaietan topatu ditu gaurpegi ez daunek. Hasita Ander Malbaditik, Maria Blanco, Daniel Galdaera, Julen Goldazarena Flaco Fonki. Ez da reza. Luis Michelena, Ioran Parantza, Maialen Sor Zabalbere. Zer dio? Bai. Zer diote haiek, oain artekoz? Esago nuke jolasten gabiltzala denak, jolasean gaude. Daukazu, esaten badiote Maialen astontako atalean kolaborazioa. Venga, probatuko dugu zerbait, bai, ez da, nik ez dut lantzat ulertzen hau. Fuertea da, obviamente, ez nuke musutruk egingo, igual bai, baina bai, jolasean gabiltza, eta haiek diotena da, niretzako bezala, haientzako ere erronka polita dela, jolasa dela, eta esperientzia bat. Ez duguna sekula aztuko. Baina bai, hori esango nuke, bai. Ze polite disfrutatzea, bai, naizeana. Oso importantea da. Eta honen arira ere, hainbat pertsona ezagutu izan ditu, ze adibidez Maria Blanco, Ander Malbadi eta ezagutzen dituen, baina beste asko ez. Eta bide hortan ere bai, elkar ezagutzen goaz, eta gutxinaka saioan ere ikusten da, ja natural hasi bazen, gero eta naturalago edo, ikusten da aldaketa atalez atal, esango nuke. Hori zuen ikuspegia, ez dakit etxean familiak edota lagunak ze esaten dizuten, ikusten zaituzten paper honetan. Jaso dudan feedbacka zorionez oso ona izan da orain arte. Behar bada feedback txarrena nik egiten diot neure buruari. Nizaten naiz okerrena zentzu hortan. Baina bai entzun izan dut hori ataletik atalera ikusten dela aldaketa ez pixkanaka noala erosoago sentitzen naiz eta ja abia puntua bazen eroso ikusten zitzaidala lehenengo atalean ere, nik de hecho nire burua ere eroso ikusten nuen eta ez nekien zergatik berez ez dut ulertzen, sin más edo aktore ona naiz edo ez dakiz nire urduri nengoen, baina bai, ataletik atalera hobetzen ikuste dut neure burua. Ez ditut atalak ikusten, hori esango dut ere bai. Nik gure saioari ez diot audientzia ematen, ez naiz gai, saioak lehenengoa bai ikusi nuen, baina ikuste dut Instagrameko reeletan eta ez naiz gai ikusteko. Oraindik impostorearen sindromea ere baliteke orduan hor egotea. Ez dakit hori den, kasu hontan, ez nuke esango iruzurgiaren sindromea, kasu hontan ze badakit gozatzen dut eta ondo ematen zait, esango dut, ondo ematen zait hori gestionatzea jakinda zenolako erronka den. Ezin dute paitu neure burua eta esan eske gaizki egiten duzu, karo, eske nola egingo duzu superrondo, baldin bada zure lehenengo aldia alako erronka bat
erronka bati aurpegia botaz, eta nola nahi duzu dena perfecto ateratzea imposiblea da. Ja. Orduan, abia puntua ona da, jakinda, ez daukadala ideiarik, eta orduan ez dut asko epaitzen neure burua, baina batei lotxa moduan, nire burua ikustea hor pantailan, edo ez dakit lotxa ematen dit, bai. Bai, gero, bueno, eske hau da, igual gehiagik irekitzea, baina ikustut nire aurpegia eta esaten dut, mugitzen dut aurpegia tipo kotxeko salpikaderoko muñeko bat bezala, osea, ez dakit urduritasunaren, eta gero behar bada zuek ezarete fijatuko, baina ni alako gauzetaz fijatzen naiz. Sin más, tontakeriak dira, baina nahiago dut ez ikusi. Beno, Itziber, bestelako galdera labur batzuk ere egingo dizkizugu. Ez dakit, oraingo zure ibilbide honetan, esan dugun bezala bi formatutan edo ikusi zaitugu nagusiki, podcastean, eta baita telebistan ere. Zer desberdintasun nabaritzen dituzuzuk bi formatu horien artean? Zein dela esango zenuke zuretzat erosoena edo eta naturalena? Hombre, erosoena podcasta, eguneko egun, bestean ere eroso, baina ez dakit konparazio ona den, ze eske oso desberdinak dira. Osea, batean nago nire lagun oso on batekin estudio batean bakarrik, bueno, gonbidatua etortzen denan ere bai, baina bestean Linbon gaude sekulako ekipa handia, gonbidatuak, kolaboratzaileak, kamarak, publikoa, jende asko dago. Hortaz, konparatzea, bueno, eroso bietan, baina askoz ere erosoago benetan zabizen, bueno, azkenean lagun oso on batekin nagoelako nire mobietaz hitz egiten, eta da, tipo, poteoan ateratzen zaren bezala, hor lagun batekin, bla, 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 gonbidatu bat ezagutu, bera ere era oso naturalean, eta eske gaude estudio txiki batean, eta azkenean larun batetan grabatzen dugu, orduan, bai, pues de tranquiz esaten den bezala, bai, baina beste Linbon ere bai oso eroso, bueno, dentro lo que cabe esaten den moduan, porque claro, bai. Eta Itziber, nola prestatzen dezu aurkezpen bat edo elkarrezketa bat, esan nahi dut, improvisaziora jotzeko itxura daukezu normalen, ala nahiago izaten dezu aurre zehaztuta daukezun egitura edo gidoi bati jarraipen bat ematea? Zertaz ari gara, podcastaz edo, porque karo, desberdinak dira? Bi kasutan. Biak daude, bai podcasteko elkarrizketak, bai Linbokoak gionizatuta daude, aurrez pentsatuta dago zeintzuk izango diren gaiak, eta Linbon gidoilari talde bat dago. Nik ere parte hartzen dut prozesu hortan, noski, baina gidoilariek egiten dute, zuzendariarekin batera. Eta naiz eta niri gustatzen zaidan apur bat kontrolpean izan, aldez aurretik zer ezagutu nahi dudan, gonbidatuari dagokionez, gero improvisazioa uste dut oso importantea dela, eta era naturalean ateratzen zait, eta gidoitik kanpo dauden gauza asko galdetzen ditut, eta bai Linbon, bai benetan zabizen, eta bai. Baina normalean, konfiantza daukat nire buruan improvisaziorako bide hortan, bai. Ze, de hecho, gidoiak oso ondo daude, baina benetan interesa zuk daukazu, eta obviamente gidoia zuk egiten duzu, baina bai, burutik pasatzen zaizuna galdetzea ere oso ondo dago, beti ere errespetuz eta gauza horiek, baina bai, ez daukat beldurrik edo zer galdetzeko edo, bai, momentuz behintzat. Eta pentsatzen dugu milaka izango diela, baino pasadizo divertigarrik momentu batzutan esaten duzula, nauzte izan da. Bai, ez dakit. Igual, ez dakit parrandan atera, Malen eta biak, eta sekulako mozkorra hartu, alkolaren apologiarik egin gabe, noski? Baina, esatea, aizu Malen, igual kontrolatu bargara apur bat, Osea, ez da garela hemen Britney Spears, baina karo, jende askok ezagutzen gaitu herriaren arabera, eta askotan, igual, bat botaka hor, eta karo, cariño, igual ez. Bai, baina anekdota oso ambiguak dira hauek igual, baina... Ba, denetarik normala da eta sortze, azken batean. Bueno, Itziber, zure ustez, ez dakite, umorea esan dezakezu tresna eraginkorra izan daitekela gai serioen inguruan hitz egin ahal izateko. Ez dakit nola erabiltzen duzun bien arteko oreka. Ai, ze galdera potentea.
pertsonalera eraman da, igual humorea bai izaten da traumak superatzeko modu bat, ez? Traumak edo. Norberaren beldurrak eta superatzeko humorea asko erabiltzen dut, edo behar bada lagunei zerbait kontatu behar diedanean pasa izan zaidan zerbait, ez da negarrez izango, negarre egitea kostatzen zait, baina beti da humore puntu batekin, edo humorera, ez dakit. Baina bai, ez dut asko pentsatu horren inguruan. Gai serioak humoretik, depende ze gai, ez dakit, eta depende zein den testu ingurua, eta bai, ez dakit, benetan zabizen adibidez, karo, ez dakit. Gai serio. Bai, baina Limbon adibidez, hartzen dugu, orain ez naiz akordatuko, baina bai, ikusiko dugu aurrerago, atalen batean, baina eriotzaren gaia, eta da, eriotza, venga, ze pentsatzen duzu zukoren inguruan, oso informala, baina eskenik kuadrillan ere eriotzaz horrela hitz egiten dut, eta horrela galdetzen diet ere bai, orduan ez dakit, bai, baina gaiak daude, nik ez nuke sekula gazaren inguruko txisterik egingo, hori ziur, bai. Eta pixkat aurreko galdera honi lotuta, txiste bat inda gero noiz bat esan dizue, etzan momentue txiste atiteko, hankas hartu zu, olako zeu ze paso zazu? Ez zait pasa, lanean edo ez zait pasa inun, ez lagunekin, ez bikotearekin, ez lanean, ez. Baina egia da, benetan zabizen bai bota izan ditut hainbat txiste, hainbat bi edo, gero oiane teknikariak moztu dizkidanak, bai, podcastaren ongizaterako. Bai, eta de hecho, sekula ez da bai dan, oiane, baina hau benetan ikusten duzu fuertea dela, bai, moztuko dugu, baina ez hainbesterako ez, bai izaten egon dira lako eztabaidak. Baina, karo, ez gaude beti ados, eta norberak badauzka bere humorean inguruko hausnarketak, eta moduak, eta iritziak, eta denak dira errespetagarriak. Eta, karo, ni lantalde batean banago, errespetatuko dut beste biei edo bati ez bazaio gustatzen, noski baietz. Gero bakarrizketetan, lau edo egin izan ditut, eta azken bakarrizketan, botan dituen hainbat txiste, las caras joan las caras, wow, eta ez dut berriro egin, bakarrizketarik, sorpresa, bai, batez ere, izan zelako bloke edo testu bat nahiko beltza, nahiko, humore beltza apur bat, txiste batzuk, bai, eta mundu guztia ez dago prest, ez dakit, zimaz, eta aurpegi batzuk zeuden, hori. Beste asko barrez, baina batzuk fuerteak, bai. Eta zein izan da zure ibilbiden, izan dezun momentu gogorrena edo kostatu zaizuna edo... Karo, eske, pentsatu behar dut hau. Ez dakit, igual, gogorra ez duk esango izan dudanik. Ez dut esango gogorrik izan dudanik. Igual zaiena bai, benetan zabizteko hasierak guk apostu egiten genuela proiektuagatik, baina azken batean proiektuarekin jarraitzeko erabakia ez da zurea. Eta guk naiz eta nahi genuen eta berritu nahi genuen, askotan zailtasunak topatzen genituen bidean, ze guztiek edo proiektua jarraitzearen erabakia zutenek ez zutelakoa behar bada ikusten ilusio edo gogori edo ez zuten apostu egin nahi, eta gauza asko eskatu behar izan ditugu, eta hori askotan zaila izaten zen. Baina orain arrakastako matxoen artean edo lortu dugula ez da hain zaila, ez? Ikusten dutelako erabakit behar dutenek, gustoko saio bat dela, eta hori, baina hasierak zailak izan ziren, bai. Eta ez dakit zure adinagatik edo eta estiloagatik momenturen batean unezkanpo edo sentitu zaren? Hombre, lan testu ingurutan bai, batez ere jende nagusiagoarekin lan egin behar izan dudanetan, ez beti, ez dut esan nahi, jende nagusi guztiarekin pasa zaidanik, hau, baina bai, batez ere traba batzuk bai izan dira adina eta generoak, gizonak. Osea, zure gainetik dauden
gizon batzuen aldetik bai sentitu izan dut sekula hori, ez nautenik gai ikusi, baina bueno, onartuko dudala, edo baietz esango dio dela denari, edo bueno, gaztea zarenez, moldatu dagoenera. Osea, ezin duzu eskatu, eskatzen baduzu, ez banik eskatuko dut. Eta kejatuko naiz, behar naiz kejatu. Eta alakoak hori izan da, bai, deserosoena edo, baina bai. Eta gero ere bai, zuk badakizu non sartzen zaren. Osea, badakizu norrekin ari zaren lanean, eta gauza asko. Baina oroar esango nuke, lantalde guztietan bai egon dela nirekiko konfiantza bat ere bai, eta babesa, bai, oroar. Eta Itziber, nune nahiko zen nuke hemendik 5 urteta? Argi daukezu ikusentzulezko munduan seituko ez dula? Alandola imaginatzen dezu zure burua? Nik bizirik, hori hasteko. Bizirik imaginatzen dut neure burua, eta eskezakit. Ez dakit, nahiago dut ez pentsatu. Ez dut sekula pentsatu, hombre, pentsatu bai, zen nahi gabe, joaten zaigu burua horra, baina ez dakit, oso ondo doa momentuz, baina horrek ez du esan nahi, nik ja hemendik 10 urtera jatekoa izango dudanik. Ez daki inork, nun egongo garen urte bete barru, oinak lurrean, eta ikusiko da. Baina gustatzen zaidan lan batean baldin bada, perfecto. Bai. Eta denboran atzein da 5-10 urte, ze aholku emango zenioke Aitziber horri, mundu hontan murgildu aurretik. Jarraitu horrela. Bai, jarraitu horrela eta ez izan inusenteare, bai, ez dira guztiak zure lagunak eta gauza hoiek, baina oroar zorionduko nuke iraganeko Aitzi, bueno, zoriondu edo bai, hor arronago iraganeko Aitziberra, ze uste dut ondo egin duela lan eta zorionez pozik mantendu duen lana egin ahal izan duelako, bai. Ze guai. Bai. Bueno. Hombre, beste lan asko egon dira, mierda batzuk izan direnak, Osea, ere jan behar izan ditut gauza asko, baina egin nuela, bueno, ez igual esango. Bueno, egin nuen dokumental bat, eraikuntzaren inguruan, osea, bueno, kuadro. Egon itzen hilabete hortan lanean, oso gaizki, baina bueno, ondo, dirua behar zer, eta dirua behar zer ez, batzutan, lan egin behar da, bai? Baina ze importantea den, zoriontziaz zure burue gauzak ondo egiten dituzun. Bai. Askotan aztu egiten zagula. Hombre, nik ere akatsak egin izan ditut, eta baina oroar, esango nuke, arro egoteko ibilbidea momentuz, bai. Ondo portatu naiz jendarekin, uste dut hori dela abia puntua, eta importantea, bai. Bueno, Aitziber, aipatu dizugu, sarrerakoan, guk lehen da bizi galdera batzuk egin, eta zu gehiago ezagutuko zintugula, ezagutu zaitugu zertxobe gehiago, orain alderantzizko bidea hartu, eta zuri utziko dizugu, zure burua aurkezteko aukera, nor esango zenuke dela Aitziber Grados Muñoa. Aitziber Grados Muñoa da Altsasuarra eskalduna, ez dakit, oso soziala edo jendartean egotea gustatzen zaiona dirudiena, baina berez bakarrik egotea asko gustatzen zait, eta bakardade asko miresten dut, asko nekatzen nau ere bai, jendez gainezka egotea emozionalki oso nekagarri egiten zait. Gero ondo, osea ondo gestionatzen dut, eta hori guztia. Baina true crime asko gustatzen zaio, jatea lo egitea asko gustatzen zaio, eta zorionez oso ondo egiten du lo. Horoskopoan sinesten du. Bueno, horoskopoan edo mierda huetan, bai, porque nik berez ez dakit, baina zerbaitetan sinestu behar dut, eta hori da nire sinesmena, osea, honek hau egin dizu Eskorpio delako, bale? Osea, Eskorpio guztiak kanpora. Bai, eta esagunokue nire lagunen oso laguna, oso esaldi mitikoa, baina egia da. Izaera fuerteko ere bai, hosti, txarra handia daukat ere bai, eta ona ere bai, Osea, ona ere bai. Baina bai, ez dakiz gehiago esan, mendia eta natura eta paseoak ematea asko gustatzen zaitere bai, eta besterik gabe, bai, itxasoa ere bai, nago desiatzen ja, joateko nun baitera bainatzera hor pelotetan eta esatea, ala, hau da, ze ondo, eskerrak badatorrela, Bueno,
bai, laster? Ilabete barru da azten da, ez? Bai. Ba, hoxe. Zakit. Zer beste gehiago esan? Marrazte asko gustatzen zait. Ez naiz ona, marrazte, baina bai pintatzea eta gauzak, bai, ulako gauzak, bai. Ondo dago. Ba, 3. pertsona bati ere akaso eskatuko diogu zure inguruko deskribapena Aitziber, ez dakik ez gara konformatzen gurerekin soilik, 3. pertsona bati eskatuko diogu, ez da, ne? Bai, gure laun handi Gepeto. Norda Gepeto? Gure osaba Gepeto. Eta, bai? Bai. Korteinilla sartuko dugu. Aprobetxatuko dugu materiala, ze bestela. Bai. Rosali. Ui. Nola? Bai, kulertu da en plan a Rosali. Bai, hortik dijo. Primak izango dira igual. Igual, bai. Bide ertzean Osaba Gepetoren deskribapena. Bueno, Ane. Hemen deu, beste behin, Gepeto. Idatzi diogu eta erantzun diogu. Txintxo asko. Bueno, honek denetarik ateratzen du, batzuetan. A ber, badauzke bere deslizek, zeingo dieu. Baita ere, eta batek daki gaur zerrek garriko zuen. Ba, nik uste gaur ondo da bilea. Bai, zan duzu irakurtzeko aukera. Bai. Gepeto da txat GPT gatik. Gepeto. Guk erredakzioan Gepeto izeneko lankide badugu. Vale. Eta berari eskatzen diogu. Perfecto. Gure chat GPT propioa bezala da. Bai. Ez zaio behi asko gustatzen hori deitzea guk, baina bai. Nik esan dute, barkatu Gepeto. Barkatu. Zuri ez dizu ez esango, guri botako igu. Vale. Bueno, Gepetok zer dio? Aitziber Grados Muñoa, altxasu 1989, kazetaria eta telebista aurkezlea da. Euskarazko komunikazioan nabarmendua. Vale, ondo goaz? Ados. EITB-ko hainbat proiektutan parte hartu du. Ala nola, Beneta Zabiz podcasta Malen Altunarekin batera, Limbo humorezko saioa ETB baten, eta argizaiola, argizaiola saioa primeran plataforman Mikel Pagadizabalerekin batera. Vale. Ados. Ondo goaz. Ondo, oraindik ez du esan puta ama naizenik, baina ondo. Perfecto, Gepeto. Bere ibilbide profesionala komunikazioaren hainbat arlotan garatu du. Eta sare sozialetan ere aktiboa da. Bere proiektu eta eguneroko jardueren berri emanez. Bai. Sareetan gauza gutxi, baina bai. Bueno. Gainera, Guaixe.eus tokiko edabidean kolaboratzaile gisa aritu da, artikulu eta iritziak argitaratuz. Bai, egia da hori. Baito. Bere lanak euskerazko komunikazioaren sustapenean eta gaztentzako eduki erakargarriak sortzean eragin positiboa izan du. Bueno, hori uste badu, Gepeto. Hor esan dizu puta mazeala. Hortxe zoan, bezi joan zeharka, bai, oso ondo, bale? Bueno, ados? Asmaudo. Bai, txokun ibilidad. Bai. Oso ondo, bai. Txintxo dabil azken aldin. Bai, espadian bai. Txintxo dabil. Bai. Bueno, baztertxo bet gehiago ezagutu zaitugu Aitziber, baina oraindik ez da amaitu gure saioa, eta baditugu zurekin partekatzeko solasalditxo bat, eta pare bat jolas oraindik. Ojo, vale. Bueno, oraindik ere onena etortzear dagoela edo esan genezake. Abestitxo bat entzungo dugu edo pare bat entzungo ditugu, eta segituan gatoz bueltan.